Zati amaira da. Horrein bai sartuko ditugu poliki. Gere eskeniko izkigu txalo batzuk, baina eta piku dira, beraz, sartzen joan daitezela, nik aurkezten duten bitartea. Esan duten bezala gaurko topaketa hau laugarrena da, beraz, lehenengo eta behin eskerrak eman bai Andoaingo taldeari eta baita Legazpiko taldeari, bai Mirengo eta bai Katrini, eskerrik asko gure gonbidapena onartzeagatik, eta batez ere, beraien lana ona ekartzeagatik. Askotan, herrian egiten dugun lana uste dugu, ziren gu bakarrik abesten dugula, gaina lehen esan dizudan bezala kantatzea ez dago oso modan, eta ematen dago, batzan bizigarela, nunbaiten burbuja batean sartuta, eta holako topaketa batek ematen digu, beste perspektiba bat, beste jende bat ezagutzeko aukera ikustea baita, beste herri batzuan kantatzen dara baita ikustea, ezta? Eta, ikuskutze orain, batean banaka ikusituz eta aldeak batean hemen istantoki guzti hau betetzen denean, ikuskutze, igual, horraztu emerko gara hemendik ateratakoan, indartxu etorri dielako. Esan bezala eskerrik asko, bai Katrin eta bai Minenguri, bai Doria Musika Eskolako koruari eta baita Andoaingo Musika Eskolako koruari, eta noski baita, hemen gurekin urte osoan zehar, lan egiten duzuen hori, bai ikastetxak kantatiko aur guztiei, kartako irakaskei baita, zuek gurasoek bide baitan, bereiek gonbidatzagatik eta batez ere, kantatzea, hoxe dalako, bizi dagoen herri batek kantatzen du eta gu bere hori nahi dugu mantendu, bizitza hori. Bi abesti eskainiko ditugu, bi abesti, lehenengoa ziru-ziruzira, ean sorenak indako abesti poli bat, melodia oinarritutan, gainera, badakizue, animatu zaitzkete kantantzera baita ziur, etxean abestu dizuela ja horrak, kantu edo melodia horiek ziru-zira lehenengoa izango da, ean sorenak indako konpopeta, eta azkenik kontzertu hori amaiera emateko, gaur kontzertuan musika jan dugu, ez da? Badakizue, eagotik janaria jaten dugu, baina belarretik musika jaten dugu da notak jaten ditugu. Hori kontatzen duen kanta, eman lurretak izuen kanta polit bat, horretela urte asko, horiek gainera, ez dira, pasatzen modaz, horrekin emango diogu gaurko kontzertuari amaiera, jan eta jan. Esan bezala, eskerrik asko gaurona kontzertura bertan izaten guztioi, gonbidapena luzotu dizuegu, datorren astelako eta hurrengorako, eta euskazue aukera desberdinak kontzertuaz osaltzeko, bai atzera begira bazkide kontzertua, eta kauze eskuprograman bazkide egiten nahi baduzue, horreko ze papela baita, horreko ze horiurak eta gauza guztiak egiten nahi baduzue, horreko ze QR ere baita, eta kanpokan dente bai, eta ganbarako kontzertu baita arrezaten bi aste batu. Nila hitzak gaztu zezkitu, ditanek ez dira ego, mentxazten badaudena, hau bai da argazki politia. Olako gauza bategatik, olako argazki bategatik merezi du olako gauza bat antolatzea. Esan bezala, gaur oinetiko talde guztiak, eta Doña Musika Eskola eta Andoaingo abesbatza. Txalo bero bat orain, bai, dantzak.
Bye.